ze afizio sortu dan, ze derra dan hau dana, baina esan dako etaldi be, bueno, txikitzu eta alkar zaindu, ez da, ikuskizunerako aur izango da honena. Bai, hone gaztiek eukiko da aukera gisa sartzeko, orduan, bueno, txardanetatik etorten da gauza hona, eta ia bain gaztiek aprobetxetan badabe, honek izten da bene, utzuni honetan segitan. Zuentzako, uda, bueno, alako etxezaten da, txapelketaz betetako, ustailetik hasita, bai iparraldean eta bai Frantzian, zure kasuan aritz nola doa? Ondo, lehenak egete ginen ez hola partidu askorik, eta baina partidu asko dukuz, baina bueno, ezin gara kajau. Horretarako prepareten gara, eta momentuz gustora. Ikusten gabiltz irudi batzuk, aritz basabiltz, bueno, punta-puntan, dauen, bueno, zesta puntalariatako bat zarelako zeu, txapelak irabazten, eta esan duguna, negukoaz gain, bueno, udieko sasoia betopera. Bai, iparraldien junteten da gehixen bat, astelenetik ostiralera, astelen asteazken biharritzen jokatzen da, aste arte ostegunetan Donibane Loitzunen, da ostiraletan pon, eta asko bidaiatzi etokete jaku, baina, bueno, han be saletu asko dauz, eta gero hemen eitzen da urte guzti, baina han udan. Nolako izan zen, eta da, bueno, orain justu ez, baina zuen arteko elkarlana. Zuek elkarlan ezagutzen duzue, sorte hori izan zen duten elkarrekin tokatzea, ez da, txapelketarako, eta irabazi egin zenuten gainera. Galderi hori da, zein da bikote hon baten sekretua? Zein da bikote hon baten sekretua? Guri pastakune, igual astelenik jogatzeko alkarraz eta martzen kontra jogatzeko. Orduan alkarraz jogatzen unin, beti lehintze konseguk eta bat abesti moten, da ja alkarren kontra jogatzen unin, berroipez, da ja laguitxarra partidu amaitxu arte. Baina hau beti zen da hola entxik ez, Ameriketan danok alkarraz bizinen, alkarraz kompetitzen da, bueno, oitxutega horre momentuta, batzutan lagundu, urrengo kutsilluaz, da fuera, baina gu biso, ondo manejeta. Berak neure apur bat tranquiltzezte, eta neure apur bat nervizu sartu, eta hori da, nolako da aritz zuretzako, eta alderantziz? Hau, nintzate, hoxe, tranquila egin motezte. Neue nerviosuna, gaina kantxan gehiago ondi pintzena tenso, eta honek tranquila egin, inoze bronkatxuko bota ez. Bai? Aprobetxa ditzen dugu, ETV-ko mikrofonu izteko unin, ondixo bota ez. Baina, bueno, eskertzetenik. Bronkatxuek, niri ondo torte batez, eta beraz egizan, oso gustora, ondo manejeta, da pentsot ondo erutu ez dela, nire bidetik. Ez da, gero, kantxan esan bida bertan dauen, ez da, gero kanpuen ondo irutiepe laguntzen dauz. Ja badakizu zelako harremana dukuzun, zer aldotzezun esan, zer ez, zozer txartu esaten baduzu ez dago lan personala hartzen. Orduan, badakigu bata bestia izatetzena, gero elkar laguntzeko dela eta partiduari irabazteko. Bizon artien, zukaldari honena zein da? Neu, aldiaz, pentsatot. Aldigaz! Horren, tortilla on batek, patate tortilla on batek zer behar dago? Kipuli bai bintzet. Bai, Bai. Iro urte azte mantekillaz da piperra eta kipuli potxaute. Da gero, abekren apur bat. Ota ez dezu, dios, mundiala urte handa. Ona, gero, haula nazi lau metroku. Alaxe daude, bai, da pekibiztan dago gainera. Tortilla on batek, aritz? Tabernan egin dako, nik. Aurrit jarritak. Bai, damak egin dako. Nik ez da gizela nahitzen dan bezizeixa. Hemen, zestigaz gauza horien, eta zego godako teknik hau sartzeko, eskuetan inoiz totok inolako bat. Eskuman sartu dira. Ai, barkatu. Guanti, Bai. Ondo eusten zaio, ez da? Bai. Ze velozidade hartzen dauen honepe, bai? Egiteko eta komeriak, ez da? Gero eta jente gitxi hau dau, artizau gitxi hau. Ez ez egiten? Bai, zestan jenti pentsatzen dago, bai, ulja ondo gauzela, frontei beteten doguz, telebizan agertzen gara, baina utzune asko dago hondik, umiek ontxe hasi nahi dauenak eta bai badabiz zestito pauna izen eta ez da lortzen hain erretz, denpora pilo bat eruten dagolako bat eitxi eta nahesku zeitzen da, eta ez dago zain beste zestagile, orduan bai hori utzuni, bai tapo. Hala, ez ederra, ze arrobi eitzen zauzien, Zer edu, dinot, kanpoen bizitzen egon eta gero Euskal Herri etorri eta ze urte egitxitan izan da nahi dabe bai. Bai, pentsetan duen, ja atzena zela, dokumentala joen negar guri moteban, are dokumentalak. Bai, da ja, amaieri eta winterra esken duen, espero, hainbesteko hori goanik, eta azizan jenti animetan, jenti ezeutzen, kirola, lehen sekulo esuan nahi ikusi. Erra. Eta geroa, jente egiten gantxo da, eta ni pentsot direktun ikusten da dena, normalin, gero segi ditzen dugu. Kirola da, direktun asko irabazten da dena. Aizu, zuek
zestapuntista bezala txapelduna zarete, muslari hona zaretere? A ber, tortilli eitzen, Jon. Hori da. Musien, aritz. Aritz. Venga, Aspaldizionez duten, musien baina, aritz. bueno, gustau bai. Gustau.